Oppo edo Realme 11 telefonoa duzuten ontzat. Lehenbiz ikusi behar da, ze Android bertsio daukagun. Horretarako, ajustes, eta hemen bukaeran daukazue información del telefono. Eman horri. Eta hemen beste datu askoren artean azalduko zaigu versión de Android 11 dela. Bueno, behin ja hori jakinda, berriz ere atzea joango gara, berriz ere ajustes, eta joan behar dugu, hementxe, configuración adicional, jartzen du nontara. Eman horri, eta hemen aurrena idioma y región. Eman horri. Eta hemen español, daukagu lehen etxita, añadir un idioma. Eman behar diogu, eta hemen euskera aurkitu, hementxe dago, euskara. Euskara bigarren leku batean gelditu zaigu, orduan lehenengo lekura pasatzeko, zapalduta utzi, eta arrastak eraman, hortxe, lehenengo lekuan. Kanbiarra euskera, bai. Aipatu behar da, telefono honek bi hizkuntza edo gehiago aukeratzeko tarte hori ematen dizula, orduan lehenengo tokian euskara hango litzateke, baina bigarrengo lekuan, kasu honetan espainola eukiko genuke. Horixe da guztia. Egin eta eragin. Zure atzmarka, euskaraz.